Alden kriston ongi egon dia, eta oan etapa berri bat hasiko gea. Eskerrik asko denei. Urte hauek oso ondo pasa ditut Elizalden, eskertu nahi diet lagundu didaten guztiei eta eskerrik asko. Egia esan da, eskolan hontan hasi nintzenean ez nekin zer itxaroten zidan ez da nola bukatuko zuen. Baina orain onera iritsita ikusten dut zenbat gauza pasa diren eta eskerrik asko Elizalde besoak irekita jasotzagatik. Aupa Elizalde! Kaixo Elizalde, esan nahi nun, nik ez nula euki esperientzia oso ona beste eskola batian, baina hemen oso ongi pasadet eta oso ongi tratatu diate. Eskerrik asko Elizalde. Urte hauetan oso ondo pasa dut, bereziki 3. maila. Eta nire irakasle begirale eta zaintzaile guzti esan nahi diet eskerrik asko erakusteagatik eta oso ondo pasa dut. Kaixo Elizalde, 10 urte hauek oso divertigarriak izan dira. Beste eskoletan lana eta lana izango zen, baina eskola hau berezia da. Gora Elizalde! Momentu txar eta onak pasa ditut Elizalden, baina LHL ere txalo bat merezi du. Aupa!